Gurasoen etxea, ikasle pixua, ikastetxe nagusia, unibertsitaterako saltoa ematean ikasleok hainbat aukera izaten ditugu buruan. Hauetako bat Biteri ikastetxe nagusia da, eta gaurkoan berau barrutik ezagutzeko aukera izan dugu. Zer da ikastetxe nagusi bat? Heziketa akademikoaren osagarri bat. Horixe da ikastetxe nagusia. Aktibitatea gauzatuz, ardurak hartuaz, bi helburu dauzkagu. Bat, ikasketa aldetik bertara datorrenak kursoa gainditu dezala, eta bigarrena izango zen ondo pasatzea. Ni total ondo pasatu, Ba, elkarbizitzan positiboa. Barikutan, dinosu plan, si kapaz nahi beste egun bet gara txiko, si txikez. Bai, domekatan. Ez baina domekatan behetzu ardura inbeste etorki, Ui, bai, maleti egin libe, venga. Ama maleti, ni ama beti, naro, no seke, da, bestera batea trataten txu. Zuri? Hombre, azte bete ikusi gara eta direk kariño gehiokin. En plan, eldute zara da, mendeurala bide, pues, ez mal. Ke ilusión. Etxe handi bat balitz moduan, hemen ere taldeka banatzen dira. Era horretan, bakoitzak ardura ezberdinak hartu behar izaten ditu. Plaza kopurua momentu honetan, 156 izango litzateke. 140 izaten da neskana eta 160 izaten da mutilena. Gehiengoa lehenengo mailako ikaslea da. Ama zan arrazorik klaruna, gauineko gaztiek arala, etxe bat geure konture eukitzeko, da residentzi batean daku pendiente jente gehiago. Jateko inze... Betire komodoa, ez? Azken finean denein da kasu hemen, da geure bestalde jende bastante zagutzezu, klaseko jendea dakazu, horrek asko laguntzezu ikasketetan. Eta ikustezu jente ikasten dauela zube jartzi zara. Bai, presioa dakazu. Ikustezu, klaseko anak ikasten dazkatu, ni hemen ping-ponian, hasi mertzea, bai. Gero, dinamizatzaile pare bat badauzkagu, batzordeka gaude antolatuta eta batzorde bakoitza elkartzen da dinamizatzaile bakoitzarekin. Ni bitartek aritzen nahi, da, en plan, residentziko batzorde bakotxak, onbide bat, en plan, burue, izan dana, nero buruen artin geratu itzen gara, zuzen da izegaz. Behin dituten ardo kata bat hemen, nik ere bertso afari bat antolatu barra dut, Bai, gore eskigatzea goaz, beste batzuk organizauta. Kirolak engehien bat. Futbola, mendira joan, bizikleta, danetik dakau, hortaz. Tope. Jo galatez, da, nik total ondo pasen dut, ez da, elegante. Lagun barriz egitzeko eta asko zerrezago da. Lehenbizko urterako preokupaziorik gabe egoteko, lasai egoteko.